Betxako guztetan etxien berbaitie horren buruz. Niraikien barrize, kanpotik gehiadakit berak esan da baino. Niraike bez, nire konotanaz, niraike bez, sekule bez. Izerko zegien, lelau. Pilurre, zuek kare urtengo zinela eta zuek... Hori, niraike gortzeuken pilurren bila. Sufrido bena zureik, eta etorri zanien Durangora, esatoterako, da Durangon, jente asko katzamarraz, hau kartzelan egon da. Orduan, sufrido ingoa ban. Bueno, dudabarik, jore, niraike gauza bat eukia benona. Karselatik etorri, da Mende Isabelaneko gerentie, da ordu de Cesario Salaberria San Jefie, bizek etxera, aia guzien. Da, urrungo egunien, bierrien juelikela esaten. Hor, ondo. Handik lauero bostegunera, Mende Isabelaneko entradan euen botikine, da negote zan zerreno. Begire. Dandik ukusia ben, niraike, segiduen, fritxa bat emoluen. Haben noen permisoa sartu dan bierrien. Alkin ordan zen. Don Félix Serrano. Otro.